egunon, ba, esan bezala, Irikilabzetik natorri, bai naiz, Irikilabz laborategi publiko bada, instituzio publiko baten barnean eta kultur instituzio batean sortutako laborategi bat, eta zentzu horretan, ba, nahiko bueno, fenomeno arraroa gea, bai kultur arloan sortuen laborategia delako, eta baita ere, nolabait, nola sortu ginen jakinda. 2013 urtean gutxi gora bera, software libre eta hardware libre kulturaren filosofiari jarraituz, laborategi, tabakalerak laborategi bat martxan jarri nahi zuen, eta filosofia horri jarraituz, laborategi bat betan edo sortu genuen, eta garai berean Donostiako kultur hiriburutzak bazeukan irikia deituriko lanlerro bat, kultur irekia, datu irekiak, P2P horrelako gauzen inguruko lanlerro bat planteatzen zen, eta bertan, bueno, aprobetxatu genuen pixkat leku hori, ba, laborategi bat hiritarrekin sortzeko. Martxan jartzeko prozesu ere berezia izan zen, ze laborategia bera fizikoki herritarrekin martxan jarri genuen, beraiek lagundu ziguten suhiltzaileen egoitza zarrean, ba, hango sukaldea garbitzen, atontzen, eta bertan beraiekin sortu genituen lehenengo programak. Orduanik, ba, gero ja 2015 urtearen bukaeran tabakalerak egoitza berria ireki zuen, eta ja orain dugun laborategira pasa ginen, eta nolabait ja benetan instituzioaren kutsu hori ja hartu genuen. Baina, zentzu hortan, nahiko laborategi berezia garela uste dugu, eta hor beti geratzen da galdera hori, zer den hiri laborategia, zentzu batean bai Iberamerikan batez ere sortuen kontzeptua da, ez dakigu zergatik zehazki, baina egia da Europan eta mundu anglosajonean laborategiek beste erauntako laboratik beste izen batzuk izate dituzela, bai Living Lab, bai Civic Lab, bai Media Lab, bai horrelako beste zuzenbide bat edo hartze dute, eta Iberoamerikan berriz, ba, herritarrekin lan egiteko laborategiak sortu dira, eta horren inguruan, ba, laboratorio ciudadano edo hiri laborategia, herri laborategia kontzeptua bueno, landu da, eta guk nolabait bi mundu horien artean gaudenez, kontzeptu hori erabiltzen dugu. Batez ere egiten duguna edo garena da herritar berrikuntzarako gune bat garela uste dugu. Horrek esan nahi du azkenean herritarrek beraien nahiak edo martxan jartzeko leku bat garela uste dugu, eta erlazio hortan instituzioen eta herritarren eta teknologien arteko erlazio horretan, ba, berrikuntza prozesuak ematen direla. Pentsatzen dugu, berrikuntza ez industriala, ez ekonomiari zuzendutako berrikuntza sozialagoa izango litzateke, eta batez ere erroreak edo akatsak egin alizateko leku bat garela uste egunez, hor uste dugu dagoela klabetako bat, ez? Prototipatu zabiatzen dira proiektu gehienak, edo proiektu guztiak, prototipatu azkenean da hori jakin herritarrek zer nahi duten, beraien nahiak entzun, eta beti ere horren inguruan egiteko modu berriak martxan jartzen saiatzen gara, eta laborategia beti izaten da, gure kasuan behintzat ala da, amateurra, berez ez da adituek edo ez da laborategi tradizionala zentzurretan, ez dago jakinduria zehatz bat edo tekniko bat oso disiplina artekoa da, egon daitezke jatorri oso ezberdineko bai lan hildoak eta baita hiritarrak, eta baita ere minoritarioa dela esango genuke, azkenean herritarrek ondo ulertzen dutelako liburutegi bat den, kulturetxe edo kultur zentru bat zer den, museo bat zer den, baina zaila egiten delako batzutan laborategi kontzeptu hau azaltzea. Gure kasuan eta Euskal Herriari begira behintzat, esango genuke modu honetako iaia laborategi bakarra gerala, eta
Bueno, minoritarioa esateak ez du esan nahi jende gutxi datorrenik, egia esan oso pozik gaude zentzurtan, ba, gauza asko lantzen ditugulako eta pertsona askorekin egiten dugulako lan, baina bueno, liburutegiarekin konparatuaz, ba, noski beti minoritarioak izango gara. Azkenean gure helburua da teknologiarekin erlazioa duten komunitateak biztaratzea eta teknologiarekin nolabait denok dugu erlazioa, azkenan teknologia gure bizitza zeharkatzen du eta teknologia bueno, gaur egun ia gauza guztietan zentzu batean edo bestean azaldu egiten da, orduan teknologia guretzat egia esan aitzakia bada eta helburu nagusia izango litzateke herritarrek beraien lekuaren gaitasunaren eta arduraren garrantziaren kontzientzia hartzea. Horrek gero nik, bueno, datuetara etortzen garanean nik uste kontzeptu honek garrantzia edo kontzeptu honen garrantzia ikusiko dugula. Horregatik esan dugu teknologiarekiko dela, baina ez soilik teknologiarekin, ez? Bueno, no, Raulek ere esan du, alde batetik, praktikaren aldetik egunerokotasunean teknologiak irekitzen saiatzen gara, aldatzen edo hakeatzen, hau da, teknologiak nahi ditugunerako eta guk nahi ditugun moduan erabiltzen saiatzen gara, esan bezala software da jarriko librearen tradiziotik edo gatoz, nahiz eta ez dugu inor behartzen teknologia hauek erabiltzen, horren inguruko pedagogia bat egiten saiatzen gara, uste dugulako publiko garen aldetik hori dela gure ardura, azkenean medio publikoek nolabait bai, erantzun edo emaitza publikoa izan behar dutela, eta berak ere esan du, eta hortan posten naiz, ba, Raulek ere aipatzea, instituzioak nolabait barnetik eraldatzeko bide bagerala uste dugu. Gure instituzioa konkretuki tabakaria izan daiteke eta zentzurtan oso instituzio malgua da, kultur instituzio batek ez dauzka egia esan limite handiegirik, baina bai pentsatzen dugu gure inguruan ere instituzioen jokaera edo instituzioekin lan egiteko orduan hauek nolabait eraldatu edo jakeatzeko baliagarri izan gaitezkela eta hor espero dugu herritarrek ba, horretarako irikilaps horretarako erabiltzea. Zer egiten dugu, bueno, gustatzen zait asko, bueno, argazki asko jartzea aurkezpenetan, orduan ilustratiboagoa izango da, ez oso informatiboa, baina batez pixkat kontestuan jartzeko, azken laborategian gaur datu buruz hitz egingo dut, baina gauza askoz gehiago egite ditugu, ba, adibidez, ungintzaren inguruko esperimentazio taldeak dauzkagu, bideojokoen inguruko taldeak, familiekin sortutako 0-6 urteko hezkuntza gune bat beraiekin eraiki genuen eta beraiek kudeatzen dute, eta bakarako egoitzan, euskaraz hainbat hizkuntza itzultzeko makina bat sortu genuen, katxarroen inguruan lan egiten duen lantalde bat daukagu, hor egote dira egunero hainbeste, bueno, pilua katxarro irekitzen edo aldatzen, hau da dira bidez plastiko birtziklagailuak, familiekin eta aurrekin programa zehaz badaukagu, jolapsi izenekoa, diseinu irekiaren inguruan lan egiten dugu, hau da, pixkat hardware eta software liberaren filosofia hori objektuetara aplikatzen dugu, altzariak sortu baino hauek ere liberatu eta fabrikazio digitalarekin sortze ditugu. Bueno, espaziora koeteak ere bidaltze ditugu, eta astronomia, zientzia hiritarra eta antzeko gaiak ere lantzen dira, azkenean bueno, leku irekia da, hiritarrak bertaratu daitezke eta bueno, gai hauetan ba, lan egin. Hau da gure espazioa eta hor eta bakargo hirugarren solairuan gaituzue, astertetik larun batera. Eta gure gaia, ez, datuak. Datuekin zer. Bueno, alde batetik, esan bezala, teknologia irekiak edo dira gure tresna, eta 2016an, ja tabakalera martxan jarri ginenean, pentsatu genuen, pixkat, Mirenek esan duenarekin batera, ez, data literazioekin, bueno, ez genekien kontzeptua uzenik, baina azkenean ideia berdina, pentsatu genuen, interesgarria izan zitekeela, hiritarrei
datuen inguruan lan egiteko tresnak ematea. Hasiera batean, modu oso xumean, gure ezagutza gehienak modu xumean hurbiltzen ditugulako, gure lekua, gure lana nahiko, bueno, astapenekoa da delako. Hasiera batean pentsatu genuen kartografien inguruan lan egitea, eta 2006an bi programa jarri dituen martxan zentzu hortan, Maps and Data izenekoak, bat Bartzenako Blayers kolektiboarekin, eta bestea Montera 34 Madrileko kolektiboarekin, beraien lana ezagutzen genuelako, eta lan oso interesgarria zutelako biek zentzu zerruinetan, eta pentsatu genuelako hiritarrentzat interesgarria izen zitekela, ba, datuak bisualizatzeko orduan mapak erabili alizatea. Horretarako, bueno, bi lantegi egin genituen, eta hortikan, bueno, bakoitzak bere proiektuetara aplikatu zezaken lan hau, baina ikusi genuen ere, modu oso teknikoan sartzen geranean horrelako gaietan, batzuetan, zaila izaten dela horren aplikazioa ikustea. Orduan, 2017 urtetik aurrera, pentsatu genuen datuen inguruan lan egiteko, hobeto zela, hori nolabait, bueno, bistaratzea edo, aitzakiren batekin lan egitea. Lehenengo okurritu zute eguna edo, izan zen, Airbnb Donostian zuen presentziaren inguruko txosten bat egitea, ezkenan gure inguruan zegoen galdera bat zela uste genuen, eta eztabaida askotan zegoen gaia zela ikusita, eztabaida horri datu objektiboak edo behintzat objektiboenak emateko aukera bat ikusi genuen, eta galdera bat planteatu genuen, ez? Badago Airbnb-ren efektu bat irian, eta efektu horrek baldu erlaziorik ba, alokairu tradizionalarekin. Argi dago, galdera nahiko konplexua zela, eta esan bezala, gure lantegi gehienak oso astapenekoak direla, baina oso erantzun ona izan zuen lantegiak, jende asko etorri izan, ezagutza ezberdinetan, ezberdina zuten pertsona asko etorri ziren, eta gainera, interes ere oso ezberdina zituzten pertsonak elkartu genituen. Bai, Airbnb pisuak zeuzkaten jabeak, bai, administrazio publikoak, bai, bueno, ikerketan ari zan jendean, bueno, azkenean, pizkat, ikuspuntu guztiak elkartu genituen prozesu batean, eta elkarrekin txosten bat egiteko ba, lantegi hau sortu genuen. Esan bezala, kasu honetan ere Montera 34rekin egin genuen lan, eta orduanik beraiekin egiten dugu lan. 2017an egin genuen lehenengo txostena, eta urte horretako udaran, ba, txosten hori eguneratu egin genuen, ikusteko haber apriletik udarara bazegoen aldaketarik bazegoen. Momentu hortan, eztabaida kalean zegoen, baina txostena ateratzen unean medioetan agertu zen, eta uste dugu eztabaida benetan piztu zela, bazegolako lehenengo aldiz, bueno, elementu objektibo bat, ordu arte iritzi bat zena, ba, konfirmatzeko edo. Bueno, aipatu da apropiazioaren gaia, txosten hauek egin alizateko datuak apropiatu behar izan genituen, hartu Airbnb-k ez ditu datuak modu publikoan eskaintzen, eta alokairuaren datuak ere, naiz eta administrazio batzuek ziurrenik badauzkaten, ez genituen lortu, eta fijatzen balin bazeate, politikari gehienek hitz egiten dutenean alokairuari buruz idealistaren datuak ematen dituzte, horrek zerbait esan nahi du. Ba, bueno, zentzu hortan ikusi genuen alde batetikan etzala zaia Airbnb-ren datuak scraping bidez ateratzea, baina oso zaila zela datu horiek alokairuen prezioekin erlazionatzea. Beraz, lehenengo galderari ez genion erantzun, ez genuen ikusi erlaziorik alokairu tradizional eta Airbnb-ren artean, baina beste datu asko eman genituen. Eta 2018an berriro egin dugu lantegi hau, oraindik ez dugu argitaratu, ez dakite oso ondo zergatik, baina bueno, 2018ko datuak ere badauzkagu, eta
Eta pixkat egiteko modu hau zabaltzen joan da. Monterak egin ditu orain lantegi, modu berdineko lantegiak Madrilen eta Bartzelonan, eta beste zenbait hirietatik ere deitu diete, eta herritarrekin txostenak egiteko modu hau zabaltzen ari da. Bueno, hau izan zen lehenengo mapa, horrek uste duzuen bezala, Donostiak, bueno, Airbnb-ren pisua ba, importantea da, eta gainera hau izan zen lehenengo datua, gaur egun, edo bigarren txostenean ja 1.300 pisu ziren, gaur egun antzeko zerbait izango da, Bilbo eta Gasteizekin konparatuta alde ederra zegoen, eta, bueno, nahi behar zu gero galdera erantzunen unean, bo, datuetan sartu gaitezke, beste hemen estekan txostenera, ba, txostenera esteka dago, así que zuek datuak hartu ditzazkezu. Zentzuntan, ikusi genuen, bazegola laborategien interes bat datuen inguruan, eta Data Commons Lab lantaldea sortu genuen, edo sortu zen, ba, lantegietara etortze zen jendearekin, azkenean alfabetizazio prozesu hau interesgarri bezala ikuste zen, eta herritar talde batek erabaki zuen 15 egunero edo hilabetean behin laborategian elkartzea datuen inguruko galderak egiteko, gauza gehiago jakiteko, hilabetean behin konexio online bat egiten dute datuen inguruan ezagutza daukan jende ezberdinarekin, feminismoen datuak, azken aldean Bartzelonako partaidetza arloarekin ere izango dugu datorren 31an, eta Amsterdameko partaidetza pertsonekin ere izango dugu bilera bat online datorren hilean 31an, bueno, hainbat gai ikusi ditugu bilera hauetan, eta modu autonoman kudeatzen den lantalde bat, nahiko informala, baina lantalde bada. Honetaz gain, lehenengo lantegi hauetan, ba, beste bi bide edo sortu ziren, alde batetik ezagutza teknikoa zutenek dataipo.org zerbitzua edo repositorioa sortu zuten, dataipok egiten duena da Airbnb-ri ateratzen zaizkion datu horiek nolabait gorde eta eguneratzen joaten da, azkenean zuk hartu ditzazkezu azkeneko urteetako kopia ezberdinak, eta datu horiek, bueno, esfortzu antzekoa da Donostian ateratzea edo estatu guztian, datu horiek gaur egun estatu guztikoak dira, eta tresna honen bidez, orain eldiario.es eta beste medio batzuk, ba, bueno, tresna hartuta guk egindako txosten antzekoak edo, bueno, sakonagoak egin dituzte. Azkenean, hori laborategian sortu zen 2017ko udaran, eta urten udaran ere egin dugu Encuentro de Iniciativas para la Transparencia, ba, estatu mailan transparentziaren inguruan lan egiten duten hainbat ekimenen arteko topaketa bat. Bertan, bueno, transparentzia legea aktibatzeko esperientzak ezagutu ditugu, badago lege bat, non edo zeinek eskatu dizaioken administrazio bati datu edo informazioaren bat, baina gero hori praktikan ez da hain erresa, eta jakin nahi genuen pixkat ze esperientzia zeuskaten kolektibo edo pertsona ezberdinek horren inguruan. Azkeneko, egin dugun azkeneko txostena edo parte hartu dugun azkeneko ekimena herri ekimen legegilea ezakit ezagutzen dituen, segregazio, eskola segregazioaren inguruko herri ekimen hau Eusko Jaurlaritzan aurkeztu da azkeneko hilabetetan, eta beraiek datu behar bat zeukaten, jakiteko benetan zein den euskal eskola publiko, pribatu eta kontzertatuen segregazio maila zein zen, jakiteko datu analisi bat bertuen, horren inguruan lantegia egin genuen ere, ongi etorri eskolara eta herri ekimen legegileen artean,
Eta momentu hortan, hau izan da gure azkeneko esperientzia herritarrekin, kasu hontan, bizkat gai teknikoagoa da, eta gila esan, bueno, ja grafikoetan ikus daiteke ez dirala hain ikusteko hain errezak, baina, bueno, azkenean uste dugu gure papera hori dela, ez? Laborategiak tresnak edo eskaintzen dizkio herritarrari ba, berak behar dituen galdera horiek erantzun ahal izateko. Pentsatzen dugu hor sortzen dela nolabait ikasteko eta kontzientzia demokratiko hori pizteko aukera, eta gu zerbitzu publiko garen aldetik gure lekua hori dela. Honetaz gain, ba, Jaurlaritzako irekiarekin batera ere egin izan ditugu gai ezberdinen inguruko hainbat topaketa, eta gure ideia hortan jarraitzea da, azkenean gai datu irekien eta datuen visualizazioaren inguruko gaiak sortzen direnean, ba, gure lekua hori dela uste dugu, eta gure prozesua edo informazioa edo ezagutza partekatzea eta irekitzea nolabait boteretzea albideratzen duela, ba hori da pixka gure tesia, eta hortan ari gara. Ba, mila esker.